Bada, entzuleok, hemen jarraitzen dugu Guardasola saio honetan, eta badakizue, aipatu dugu behin eta berriro uztailaren 23an igande honetan hauteskundeak izanen ditugula, estatuko gortetarako hauteskundeak, 5 diputatu hautatzen ditugu Nafarroan, 4 senatari eta senatura begira jarriko gara, hain zuzen ere, Koldo Lehoz Garzia Handia azkeneko bilegintzalditan, parentesi txiki bat tarteko, Lizarrako alkate izandakoa Euskal Herria Bilduren hautagaietako bat da. Uztailaren 23ko senatuko hauteskunde horietara, udal politikagintzatik, foku mediatikoa horren gainean ez duen, ganberara jauzi egiteko asmoa du abertzalen koalizioko senatari gaiak. Egunon, Koldo. Egunon, Josu. Beno, ongi aipatu dugu, Lizarrako alkate bilegintzalditan, eta hor, beno, ba, parentesi txiki bat, ezoiko parentesi batekin. Ba, bai, izan zen legealdi, azkeneko legealdi honetako hasieran, Navarra Sumak eskuratu zuen alkatetza, baina gero indar aurrerakoien artean lortutako akordio baten bitartez, ba, zentzura mozio batekin, ba, bueltatu nintzen alkatetzara. Bai, albiste gietan eta saionen sarren aipatu dugu, ezoiko kanpaina izaten ari da, batez ere gurean, bueno, ba, Iruñerrian, Sanferminak ditugulako, eta 9 egunetan zehar dena Sanferminen inguruan batzen baita, eta foru prentza irakurtzen bagenuen aurreko egunetan ere, iaia, ala zen, nola bizi duzu kanpaina hau? Beno, guztiei tokatu zaigu egoera arraro hau, ez, bizitzea, nik uste datak ez direla egokienak horrelako kanpaina bat egiteko, baina bueno, moldatu egin behar izan gara denak, eta entretenigarria izan dela ere esan genezake, ez? Baziren tarteak politika hutsarako, eta baziren beste tarte batzuk ba Sanfermietaz pizka bat gozatzeko, eta ba bueno, ere ba irudia bertan agertzeko, ez? Nik uste interesgarri eta entretenigarria izan dela, eta orain bai, azkeneko aste honetan, ba, sartzen gara ja bete-betean, geratzen diren egun hauetan, ba, bozka lortzeko. Bai, kanpaina irekieran Euskal Herria Bildu bat zeukan asmoa hauteskunde ekitalditxo bat egiteko, gainontzekoan, bueno, prentsa agerraldiak egin dituzue bai, eta azken egunotan ere hasi zarete ekitaldi handiagoak egite, baina lehen ekitaldi hori bertan bera uztea erabaki zuen hauteskunde batzordeak. Bai, sentsazioa daukagu, ba bueno, ba direla hor indar batzuk, ba EH Bildu isila arazi nahi dutenak, ez dira lortzen ari, nik uste EH Bilduren komunitatea indartxu dagoela, eta bueno, beto eta debeku horien gainetik, ba, jendearen mugimendua eta sare sozialetan, ba, egiten ari diren hainbat kanpaina eta mugimenduk, ba, ahotsa ematen digutela, eta hola jarraitu behar dugu. EH Bilduk gauza asko ditu esateko, eta debekuen gainetik esango ditugu eta lortuko ditugu. Bai, zoiko kanpaina da, baina batez ere estatu aldean mugitzen ari diren korronteak ikusita, une erabaki garri baten aurrean algaude. Ba bai, estatuan hasi zen aurreko legealdian ziklo aldaketa bat, orain Nafarrora heltzen da, eta ziklo aldaketa hori, ba Nafarroan gertatzen ari dena Madrilera eraman behar dugu ere, izan ere Madrilen ematen du, estatu mailan ematen du, bi blokeen arteko talka bat gertatzen ari dela, alde batetik eskuin erreakzionarioek osatzen dutena, eta beste aldetik saldu nahi digute, ba, PSOE eta Sumarren arteko beste bloke bat dagoela, baina hori ez da horrela. Argi izan behar du jendeak, bloke aurrerakoi horrek zentzua izango duela eta indarra izango duela, ba, ezker subiranistak eta independentistak bertan baldin badaude, eta azken urteotan ikusi da, ba, EH Bilduk, RC-ek egindako lanari esker, ba, PSOE-ek ezkerrera edo ezkerrerago egin izan duela, eta horregatik hain garrantzitsuak dira hauteskunde hauek, guk indartxu jarraitu behar dugu, ez PSOE-eri ezkerrera egin arazteko. Bai, senatari gai izango zarazu, gogoraziko dugu berriro,
igandean bozkatuko den, alde batetik kongresuko, diputatuen kongresuko hautagaiak direla, bestetik senaturako hautagaiak eta senatuko sistemak alderdian biei batez ere eskuinari mesede egiten diela, esan ohi da, zerrenda irekia delako, izenak banan-banan hautatu behar ditugulako, lau eserleku jokoan, baina soilik hiru izen hautatzen direlako. Bueno, bost eserleku hautatzen dira senaturako, bat parlamentuak, Nafarroako parlamentuak izendatzen du, eta beraz lau daude jokoan, eta zuk aipatu bezala normalean ba, alderdirik bozkatuenak eramaten ditu lehenengo hirurak. Gaur edo atzo ezagutu genuen EITB Focusen inkesta bat, eta inkesta horren arabera, ba, bueno, PSOE garaile ematen dute, eta PP bigarren, eta hirugarren EH Bildu, PP-tik nahiko gertu, ez? Horrek esan nahi du, EH Bildu gertu egon daitekela, behintzat bigarren indarra izateko Nafarroan, eta horrek zuzenean emango lioke senatari bat. Gero kongresurako aukerak ditugu ere inkesta horren arabera, ba bi lortzeko eta bueno, beraz oiu edo dei egiten diot jendeari, ba argi izateko datu hauek eta EH Bildurengan bere konfiantza jartzea, ba emaitzak onak izateko eta alik eta ordezkaritza gehien lortzeko. Bai, eta zergatik da horren garrantzitsua senatura begira bozkatzea? Mediatikoki behintzat ez zaio horren garrantzia handirik ematen senatuari, baina hor azkenean lege guztiak ere pasatzen dira, hor izten dira, eta gero ere, bueno, iniziatiba asko, ekimen asko ere hortik abiatzen dira. Hori da, ez? Bueno, beti izan du itxura hori, ez? Atetxo itxusiaren irudi hori, ez, baina zuk diozun bezala, ba, handik pasatzen dira legeak, azkeneko begirada senatuak ematen dio, eta gertaliteke, ba, legeren bat berriro atzera bueltatzea senatutik pasatzen ez delako, baina hor lantzen dira ere nazioarteko hitzarmenak, hor lantzen dira ere, ba, tokiko gai desberdinak, hor dago ordezkaritza territoriala eta hor defendatzen da Nafarroaren autogobernua eta beraz ez da gauza bera Nafarroaren autogobernuak defendatzen duena otxori izatea UPN-erena edo PP-erena EH Bildurena izatea baino ez eta horregatik ba, gure ustez Nafarroa ezkertiar feminista antifasistaren ahots hori da senatuan ere egon behar dena. Eta senatuan ahots horren bila hiru izen Euskal Herria Bilduren hautagaitza, bueno, aipatu behar dugu paperean aurkeztuko dugun paperean aurkeztuko dugun izena izango dela Euskal Herria Bildu independentzia ezkerretik eta hor hiru izen esan bezala Nafarrotik Koldo Leo, Zamets Inda eta Joseba Otondo. Hori da, ba, eta hirurak alkateak izandakoak, argi dago EH Bilduk indar handia duela udalgintzan, izan ere Euskal Herriko lehen indar municipalista gara, eta hori gertatzen da, ba, herritarren burua ustetik eta arazoetatik oso hurbil gaudelako, eta beraiekin batera, normalean, arazo hoiei irtenbideak aurkitzen dizkiegulako, eta hor jasotzen dugu beraz, babes hori, eta babes hori orain, ba, bideratu nahi dugu Madrilera ere, zeren gure herrietan gertatzen diren hainbat arazo eta burua uste Madrildik etortzen zaizkigu ere, eta Madrilen konpondu beharko ditugu horietako batzuk, eta bitartean noski, ba, gure autogobernua eta gure nazioaren eskubideak defendatu, eta horregatik ere, ba, RZ-rekin bagoaz koalizioan senatura, bion artean, bi nazio garela oiukatzeko, baina lantalde bakar batea osatuz. Hain zuzen ere, Esquerra Republicana de Kataluniarekin aurkeztuko zarete koalizio horretan, eta, bueno, ba, sepia koloreko horri aldean, esan bezala Euskal Herria Bildu, independentzia ezkerretik irakurriko dugu, zer gehiago dute batera aldarrikatzeko Euskal Herriak eta herrialde katalanek. Bueno, ba, gauza bat oso argi daukago eta behin eta berriz entzun diegu Madrilgo bai kongresuan eta senatuan biei.
Gu mugitzen gara batez ere gehiengo sozialaren eskubideak defendatzeko eta gehiengo sozialarentzako neurri aurrerakoiak lortzeko. Eta PSOE gobernuan egonda lortu daitezke neurri aurrerakoiago batzuk indar subiranista eta independentistak indartsu baldin badaude. Eta ikusi dugu azken lau urteotan, ikusi dugu etxe bizitza legearekin, memoria demokratiko legearekin, pentsioen igoerekin, eta hainbat neurriekin, ez? Orduan hori da mugitzen gaituena, herritarren bizimodua hobetzea, eta hori lortzen dugu indartsu baldin bagaude. Hala ere, beste alderdi, indar politikoak alegintzen dira, zakite, EH Bilduren gorakadaren merito hori, Euskal Herria Bilduri kentzen, izan ere, EAJak dio, PPek egiten duela Euskal Herria Bilduren kanpaina, eta PPri esker azten dela Euskal Herria Bildu, PPek aldiz dio, EAJa eta PSOEri esker azten dela Euskal Herria Bildu. Bueno, jende guztiak dauka EH Bildu ahotan, EH Bilduk bere lana egiten du, EH Bilduk bere hausnarketak egiten ditu, egin ditugu barne hausnarketa horiek, ikusi dugu zertan gabiltzan ongi, zertan gabiltzan ezain ongi, eta gauza horiek hobetzen saiatzen gara. Ez dakit, beste alderdiek ere olako hausnarketa sakonak egiten ote dituzten, zuk aipatu bezala, kontua da beraiek errua botatzen diotela bestei beraien barruan begiratu ordez. Gu gurera, gure lanarekin jarraitzera oso ongi goaz, motibatuta gaude, ilusioarekin, azten ari gara, eta besteek beraien hausnarketa egin beharko dute, gu ez gara horretan sartuko. Bai, aipagai izan duzu EITB Focus, publiko orokorrak gaur izan du eskura inkesta, Euskal Herria Bilduk, ziurtatuta luke lehendabiziko diputatua Belpozu eta izanen genuke berriro hor diputatuen kongresua, baina 118aren babesarekin albiste ona ez, babes zabala izatea Euskal Herria Bilduk. Bai, inkesta honetan ematen zaie bi PSOEri, bi PPri eta bat Euskal Herria Bilduri. Eta badago alde txikia PPren bigarren diputatu hori eta EH Bilduren bigarren diputatuaren artean, 4 puntuko aldea bakarrik. Nire ustez UPN-eri gutxiegi ematen diot, ez dakit hain gutxi aterako duen UPN-ek, baina honek argi azaleratzen digu, oso gertu daukagula EH Bilduko bigarren diputatu hori, eta oso urrun, eta horren argi esan nahi dut, daudela bai Sumarren lehenengoa eta asko zurrunago oraindik Geroabairen lehenengoa. Beraz, nik ez diot jendeari esango zer bozkatu behar duen, baina errealitatea hau da, PPri bigarren diputatu hori kentzeko, nik uste dut tresnarik eraginkorrena EH Bildu dela. Bai, bueltatuko gara hauteskundez hitz egitera, aipatu dugu, batzuek eta besteek egiten dioten kritika Euskal Herria Bildu aztearen inguruan, ez, leporatzen diote elkarri, zerbait txarra izango bailitzan edo, baina beste kritika batzuk ere jaso ditu Euskal Herria Bilduk, besteak beste eta hainbat frontetatik ere, estatuko probintzia gisa zuzentzea diskursoan, ez eta atzoko agerraldian, Arnaldo Otegik argi esan zuen, ez, Euskal Herria Bildu indar independentista bat dela. Eta behar diren momentu eta egoera guztietan esango dugu, independentistak gara. Eta independentzia lortzeko pausoak leku desberdinetan eman behar dira. Noski Euskal Herrian lortu beharko ditugu gure akordioak eta aurrera pausoak emateko hainbat akordio. Baina Madrilen ere egon behar gara, indartxo egon behar gara, eta gure eskubide hori aldarrikatu beharko dugu, eta horretarako lanean ari gara Madrilen geroz eta indarra handiagoa izateko, gure herriarentzako eskubide nazionalak defendatzeko, ez da gehiagorik.
Bai, estatu mailan diskurtsoa edo edabideen fokoa jartzen da Pedro Sánchez edo Alberto Núñez Feijo, baina biek ala biek babesak beharko dituzte eta badirudi Pedro Sánchezen kasuan ba indar independentisten eta gainontzeko indar aurrerakoien beharra oraindik garrantzitsuago izango dela, pisu gehiago izango dutela Pedro Sánchezek agintzeko asmoa baldin badu eta hori lortzeko ateak irekitzen baditu. Jendeak argi izan behar du, lehen aipatu dudan bezala, blokeak ez direla bakarrik PP, Vox edo PSOE Sumar. Bloke aurrerakoian indar soberanista eta independentistak egongo gara. Eta geroz eta indar gehiagorekin baldin bagaude, geroz eta politika ezkertiarragoak egingo ditugu jendearen mesederako, gehiengo sozialaren mesederako. Eta hori da errealitatea, horren bilagoaz, eta espero dut urren guztaiaren 23an errealitate bilakatzea. Bai, amaitze aldera, fasismoaren aurkako bide gisa ere azaldu da Euskal Herria Bildu, Boxen mezuak geroz eta ozenagoak, eta gainera, bueno, muturregokoak dira, ez? Bueno, maskaraz beti danik izan dute kenduta, baina orain instituzioetan daudela, ikusten ari gara zera baki hartzen ari diren, eta ez soilik zera baki, baizik eta ze mezu eta ze erabilera egiten zaien mezu horiei, horren aurrean, indarren independentisten ahotsa garrantzitsua izango da ere. Zuk aipatu duzu, ez? Involuzio batera eraman nahi gaituzte bai PPek eta bai Boxek. Askotan desberdintzen ari da Box eta PP, baina ikusi dugu azken hilabeteetan nola akordioetara ailegatu diren eta gobernuak osatu dituzten PP eta Box artean. PPek agian jartzen du aurpegi lasaiago bat kakotxartean, baina gero programa Boxek markatzen du eta zuk aipatu bezala, ba bueno, oso indar erreakzionarioa da. Eta horri aurre egiteko, ba indar soberanistak eta independentistak ba oso beharrezkoak gara eta esaten dizu ba gainera eskedata hauek aprofitatuz esaten dizu ba Lizarrako alkate izandako batek, gogoratu nire aurretik azkeneko alkate abertzalea Fortunato Agirre izan zela, eta Fortunato Agirrek faxisten altxamenduari buruz deia egin ziola errepublikari, kasu egin ez zioten, eta azkenean altxamendu hori gertatu zen, eta Fortunato gisajoa hartu beste hainbat pertsonekin batera, udal langile batzuekin batera ere hartu eta fusilatu egin zuten. Eta paralelismo hori eginda, gu ere aipatzen ari gara fasismoa indartsu dagoela estatuan, etortzen dela, eta horri aurre egin behar zaiola. Ez dagoela tinta erdirik momentu honetan mahai gainean jartzerik, baizik eta tinko egin behar zaiola aurre, eta hori egiten du EH Bilduk. Hain zuzen ere, hauteskunde kanpaina hau eta hauteskunde hauek altxamendu fasistaren urte urrenean izanen dira, eta aldi berean, alde batetik hori, eta Nafarroak ere badu zer esan, eta Nafarroan ere negoziatzen ari dira Nafarroako gobernua, baina bueno, EH Bildu bazterrean utzita. Eta ez dut ulertzen bazterkeria hori. Izan ere azken lau urteotan normala izan da hitz egitea, lau aurrekontuak aprobatu dira EH Bilduri esker, normaltasunez ailegatu du gara akordiotara, Madrilen ere EH Bilduk hainbat kontuetan batez ere gai sozialetan sostengoa eman dio PSOEren gobernuari, beraz ez da ulergarria eta jendeak ez du ulertzen nola mantentzen duen PSN-ek bazterketa hori EH Bildurekiko, eta ez du ulertzen ere nola adibidez Geroa Baik edo kasu honetan Kontigo Zurekinek ere beto hori erosten dioten PSN-eri eta beraien artean hitz egiten duten EH Bildu existituko ez balitz bezala, ez? Nik uste dut jendea
heldua dela, ikusten ari da gertatzen ari dena, eta bueno, azken hauteskundeetan ikusi dugu ere ze emaitzak izan duten batzuk eta zein besteok, ez? Eta hurrengo uztailaren 23an nik uste dut jendeak berriro ere erakutsiko duela hauteskundeetan egoera zein den eta ulertzen duela egoera eta gure babesa handia izango dela. Bai, eta aurreko hitzartze baten esan duzu zuk ez diozula jendeari zer bozkatu aginduko, baina bueno, botoa eskatzeko azken galdera edo urrezko minutu hori izan ohi dena, ez? Eztabaidetan, elkarrizketetan ere, hauteskunde eztabaidetan ere prestatze, bueno, uzten dizuegu tarte horretarako, zergatik Euskal Herria Bildu bozkatu, bai kongresu, diputatuen kongresuan, baina zergatik ere senatuan, Koldo Lehoz? Beno, Nafarroan ziklo aldaketa batean sartu gara. Ziklo berri horretan Euskal Herria Bilduk dauka nagusitasun handi bat. EH Bilduk eramaten du handagoen lekuetara Nafarroan hitza feminista, euskaltzalea, bertzale eta antifasistaren ahotsa. Eta Nafarroan bezala, Madrilen ere oso garrantzitsua da ahots hori entzutea bai kongresuan eta baita senatuan ere. Beraz, jendeari badei egiten diot, noski ahots hori Madrilen ere entzun nahi badu, Euskal Herria Bildu bozka dezala. Koldo Lehoz García Handia, Euskal Herria Bilduren senaturako hautagaietako bat zuzara, mila esker gurera gerturatzeagatik eta harremanean izanen gara. Mila esker Josu zuei.